Da, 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 da. Undaka aldiz imaginatu dut. Da, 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 da. Da bat ezabatuko ote ditu. Da, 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 da. Nanagoenean zeharkatu nahi dut. Da, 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 da. No, da bide egokia aukeratuz etxean itxaron azazu. Enaiz da itzuliko errepideak segi bitartean etxean itxaron azazu. Enaiz da itzuliko errepideak segi bitartean. Da, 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 da. Ez heldu eskutik enazazu lotu. Da, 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 da. Ganua eta ezin dut lurreratu. Da, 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 da. Esan nahi ditudanak ezin topatu. Da, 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 da. Oraindik barrenak ez ditut sendatu. Etxea itxaron azazu. Enaiz da itzuliko errepideak segi bitartean etxea itxaron azazu. Enaiz da itzuliko errepideak segi bitartean. Da, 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 da. Naiz eta galduta ibili bidean. Da, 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 da. Han bakarrik sentituko naiz etxean. Segi bitartean etxean itxaron azazu. Enaiz da itzuliko errepideak segi bitartean etxean itxaron azazu. Enaiz da itzuliko errepideak segi bitartean. Mi esker.